Bruselan gaude, Arrasateko proiektuak aurkezten. Transizio energetikoaren baitan eman ditugun pausoak azaltzen. Gaur hemen ekiolare aurkeztuko dugu. Era komunitario batean eta kooperatiba eredu gisa komunitarioan nola aurre egin transizio energetikoari. Beste behin ere, Arrasate erreferente izango da Bruselan. Arrasatetik mundura eta Brusela ere mundua da eta gaur Arrasateko kooperatibismoaren energiaren proiektu bat aurkezten. Beti Arrasate izan da atzindari. Kooperatibismoa Euskadi eta Arrasatekoa hemen ere oso ezaguna da eta gero eta balio handiago dauka. Gaur ere proiektu energetiko bat. Europak behar duen proiektu bat. Arrasatatik eta hemen bere alkatearekin esan behar dizuet oso harron nagoela zuek egin duzuen lana gaur arte kooperatibaren arloan eta nola ez proiektu energetikoen arloan ere bai. Eskerrik asko.